aitaren etxea defendituko dut, otxoen kontra, justiziaren kontra defendituko dut. Galduko ditut haziendak, soloak pinudiak, galduko ditut errentak, baina defendituko dut. Armak enduko dizkidate, ta eskuarekin defendituko dut. Eskuak moztuko dizkidate, ta besoarekin defendituko dut. Nire aitaren etxea, besori gabe, zorbaldari gabe, bularri gabe, utziko naute, tarimarekin defendituko dut, nire aitaren etxea. Baina, etapa berri unen atarian, beharrezkoa iduritzen zauku. Ez ahanztea, aitzineko etapan eraman izan den borrokak. Eta gaur hemen omendu nahi ditugu, borroka hortan erori diren gudariak.
Amets Arzaiuzek egin du ulerki moduko hau, bera ezin da etorri ahal izan, eta beraz patata niri pasatu dit, kendu bezala. Sagar helduak hiltzeko modu asko badira, edo badira bederen bi. Bat da hiltzea, eta bestea da heltzea. Sagar bat adibidez, ez da sekulan hiltzen. Sagar bat ontu egiten da. Bere kargak botatzen du lurrera, eta bildu egiten da, eskuz edo kiskidearekin. Gudariak ere ez dira beste pertsona arruntak bezala hiltzen. Gudariak heltzen dira. Etzaten dira lugaren gainean, eta gero lagun batek biltzen ditu edo poliziak ditu bilatzen, eta gero ezkutatzen. Joan zinetenak oro, erori, desagertu, zuek sagar helduak zarete. Badira hiltzeko modu asko, eta badira heriotza kontatzeko manera ezberdinak. Maiz entzun izan dut, bizia galdu zuen, arnasa esku artetik erori palitzaio bezala, edo bizia galdu zuen, bere galtzak eta giltzak, eta hitzak munduaren iskina batean utzi baditu bezala, eta gero jakin ez nun. Hori litzateke enetzat bizitza nonbait galtzea. Baina, beste batzutan, entzun izan dut, eta gure etxean hala erraitetzen, bizia eman zuen, eta ez da zehazten nori, denok hartzaile izanen bagina bezala, bizirik gelditu garenak oro. Norbait bortizki hila izatenean ere, bizia eman zuen, erraiten da. Eta goxotasun pixka bat transmititzen dugu, eta segitzen du etenik gabeko bizitzaren kateak. Heriotza kontatzeko modu ezberdinak badira, eta horietako bi dira bizia galdu, edo bizia eman. Badago batetik bestera diferentzia. Nik hirugarren bat asmatu nahi nuen, eta heriotzaren ukaezintasuna poesia pixka bat batez gozatu. Horrexegatik egan dut, zuek joan zinetenak oro, erori desagertu gure herriko sagar helduak zarete. Sagar helduek beren sorbaldetan izanen dute eguzki joan guzien kolori bitxia, iraganaren presentzia,
Baina zuek, eroriak oro, bihar goizeko eguzkiaren kolorearekin erori zarete. Zuen gan dago iraganaren presentziaz gain etorkizunaren pazientzia osoa. Eta etorkizunak libertatea dakarrenean. Zuen guztiotik eranen dugu eta eginen dugu topa. Espaldiko paretaren freskaura gure galdetze zorrotzaren lekukoa izan da. Eta berrikitan hor gaindi egin diren tindaketen gixan, beste paretak okupatu eta bete beharko ditugu. Ahaztea bigarren heriotza da. Eta denborak bere ahazte urratsetan ez dezan oroimenaren historia deusesta, memorioaren katea sortzen gabiltza. Hartu zupere eta pasa. 30 urte iragan dira eta beti galdera berdina daukagu. Gaur egun Euskal Herria bake bide urratsetan dabilela. Hasteko Frantziarekin eta Espainiarekin dugun bataskaren ezaugarriak ez dira oraindik ezagutuak. Euskal Herria ezagutua ez deno zapaltzen duten bitartea, erresistentzia bideak eta arloak bizirik iraunarazi beharko ditugu. Borroka mota ezberdinak izan daitezke, eta Euskal Herriaz maiteminduak diren gizon, emazte eta gazteak kementsu batzu hor direno, ikaren edo eta bere erresistentziaren espirituak iraunen du, herri honek iraunen du. Lotu borrokari, gora gudariak, eta gora popo. Bye.